Jangene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko presidentea eta Imanol Pradales Eusko Autonomia Erkidegoko lehendakaria lehen aldiz bildu dira gaur goizeko 10:00 Baionan egin den bilera batean. Helburua bi erakundeen arteko harremanak estutu eta saretzen jarraitzea. Asteburuan aldiz, Genesans alderdiko eskualdeko kideak Donibane Loitzunen bildu dira, besteak beste Born eta Atal lehen ministro hoien presentziarekin ikasturteko sartzea egin eta etorkizuneko lerro nagusiak lantzeko. Arratsalde on ikusentzuleok, INR eta Energia enpresek ere beren urtebetetzea ospatu dute Baionan bertan asteburuan, 10 eta 5 urte urrenez urren, jarraian xehentasun guztiak. Ongi etorri. Jangene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko presidentea eta Imanol Pradales Eusko Autonomia Erkidegoko lehendakaria lehen aldiz bildu dira gaur goizean 10:00 Baionan egin den bilera batean. Helburua bi erakundeen arteko harremanak estutu eta saretzen jarraitzea. L'un comme l'autre, nos territoires sont indissociables. Bi lurraldeak bata zein bestea elkarrengandik bana ezinak direla dio. Herri bera ordezkatzen dugun bi erakunde ezberdin, baina herri bera ordezkatzen dugunok. Lehendakari bezala garbi nuen nire bete beharra Nafarroako gobernuko eta Iparraldeko elkargoko buruekin elkartzea zela. Elkarlan eta zubigintza horretan 2019ko memoranduma jarraitzeko konpromisoa hartu dute, baina baita sakontzekoa ere, eta abenduan, ajurienean, berria sinatuko dutela ere iragarri dute. Mugikortasuna, ekonomia, trantsizio ekologikoa, migrazioa eta euskara ardatz izango dituena. Madrilen, Parisen eta baita Bruselan ere, iparraldea eta hegoaldea bat eginez. Azken urteetan egindako elkarlanaren fruituak ere azpimarratu dituzte, hala nola Euskal Herri osoa hartuko duen lehen sormarkaren sorrera, Euskal Sagardoaren alegia, Frantziako turra, diasporaren eguna Donibane Garazin eta egunerokoan mugikortasunean egon diren aurrerapenak. Ardatz Atlantikoari bultzada emateko asmoa erakutsi dute baita ere, baina desadostasunak ere egon dira, abiadura handiko trenaren inguruan. Lehendakariak berretsi du lana ahalik eta azkarren bukatzea lehentasuna dela. Elkargoko presidenteak aldiz, Lapurdi pasabidea izaki, hainbat aldagai errespetatu behar didela gogorarazi du. Eta proiektua eguen dagoen bezala, lurraldearentzat ez dela onaragarria berretsi du. Hala ere, biek adostasunetara iristeko borondatea adierazi dute. Emmanuel Macron presidentearen Genesans alderdiko eskualdeko militanteek Donibane Loitzuneko Jarealai frontoian ospatu dute ikasturte hastapena, eta bertan izan dira besteak beste Elisabeth Born eta Gabriel Atal, azken bi lehen ministroak, Euskal Hirigune Elkargoko presidentea eta Thomas Cazenave ministro ohia. Évidemment, ces rentrées, elles sont toujours importantes. Sartze hauek beti garrantzitsuak direla dio, oraingoan are gehiago udaberriko hauteskundeek utzi duten aurrekari gabeko egoera politiko honetan. Beretzat oso garrantzitsua dela dio hautetsi eta militanteekin ikuspuntuak elkarbanatzea. Avec les députés qui sont présents et avec les militants. Zazpi urtez gehien bat Macron presidentea babesten egon ostean, beraien ideiak zehaztu eta herritarren aurrean defendatzen hasteko premia azpimarratu dute, hurrengo presidentzialetan eskuin muturraren garaipena ekiditeko. Etxera begira alderdiko arduradunek. Je crois qu'on a eu un message qui était quand même clair et fort de la part des électeurs. Hautesleen aldetik mezu aski argia jaso dutela uste du, entzuteko eta inplikatzeko premia dagoela eta horretarako oinarriak bildu dituztela, hauen ahotsa entzuteko zer gertatuko den azaldu aurretik. À aller informer les gens, mais surtout à les écouter, comme aujourd'hui. 2026an egingo diren udal hauteskundei begira jada lanean jarrita. Donc ce sera pas forcément des listes renaissance, on n'est pas sur un mode. Zerrenda bateratzaile eta irekia nahi dutela dio ideia eta programen gainean eraikiko dena, eta ez horrenbeste alderdiaren baitan. Une élection avec des candidats un peu plus hétéroclites. Gogoratu azken legegileetan lurraldean zituzten bi diputatuak galdu zituztela Genesans alderdiko kideek. INR eta Energiak
10 eta 5 urte bete dituzte urren ezurren eta asteburuan, Baionan, ospatu dute egun guztiko egitarau batekin. IENER energia ekoizpena bultzatzen duen sozietate herritarra da. Energia berriztagarrien garatzearen bidez, Ipar Euskal Herrian energiaren berreskuratze herritarra bilatzen du. Eta energiak aldiz, hau saldu edo banatzea. 10 urtetan gauza hainitz pasa dira, ezta? IENERren kasuan emeki hasi ginen, herriko etxeekin lanean, teilatuak garatzen. Gaur egun beste eskala batetara pasatu gira. Kasu honetan proiektu oso handiak garatzen hasiko gira hurrengo urtean. Energiaren kasuan jada estabilizatzen lortu dugu kooperatiba. Baditugu 4.000 kontratu baino gehiago, horre badaude egin behar hainitz, zaitik energiak dituen bezero guziak ezin ditugu IENERreko sorkuntzarekin bete. Beraz, gaur egungo erronka nagusia da IENERrek gehiago sortu dezala, tokian tokiko berriztagarriakin, tokiko lanpostuak sortuz, eta lortzea energiak behar duen argindar guzia. Hau guztia lortzeko formula magikorik ez dauela dio. Lehenengo formula da energiaren kontsumoa jaistea. Alde horretatik, gu ez gira beste lantegi batzuk bezala, beste lantegi batzuek dirua egiten dute, gero eta kontsumo gehiagorekin, gero eta diru gehiago egiten dute, eta gu ez genuen kooperatiba hortarako sortu. Pentsatzen dugu Euskal Herrian behar dugula kontsumoa gutxitu, eta beraz hor badal lehenengo lan handi bat egiteko, kontsumoa ahalik eta gehien murrizteko. Gero, bigarren aukera da sortzea energia berriztagarriekin, tokian tokiko proiektu berriztagarriak garatzea. Zentzu horretan fase berri batean sartuko dira laster, batez ere fotovoltaikari dagokionez. Batez ere fotovoltaika lurrean ezarriko ditugu, zabortegietan, abandonatuak diren zabortegietan, teilatuekin jarraituko dugu, ez bakarrik herriko etxeekin, baizik eta lantegi batzuekin ere jarraituko dugu, beraz azkenengo 2 urteetan egiarrateko eskala aldaketa handi bat izan da. Baina fotovoltaika zaratago ari dira beste iturri batzuk ere lantzen. Badira proiektuak haizearekin, urarekin sortzeko argindarra, bai eta metanizazioa, biogasarekin sortzeko, epe luzerako proiektuak dira. Horretaz gaino, orain dela 2 urte hasi ginen ere bai egurrarekin lantzen proiektuak, horre bada erronka nagusi bat, zergaitik energiaren munduan erabilpen nagusi bat berogailua da. Eta berogailuarentzako egurra izan daiteke alternatiba oso on bat. Gaur egun dugun medio modernoekin erabili dezakegu egurra eta modu garbi batetan. Beraz, aurten egin dugu gure lehen proiektua, laborantza ganbararekin kolaborazioan, beraz, hurrengo urtetan espero dugu ere bai egurrarekin proiektu berriak garatzea. Urratsez urrats, energi kontsumo eta ekoizpen zentzuzko eta sustengagarri baten mesedetan. Ostiralean jokatu zen Erresil txariketaren finala Urruñan. Duela 40 urte antolatu zen lehenengoz gazte sariketa gisa eta 2 edizioren ondoren bertan bera gelditu zen. Urte hurrena baliatu sariketa hura berpiztu du bertsularien lagunen elkarteak filosofia berri batekin. Plazan horren beste ez dabiltzan bertsolariei lekua egitea. Finalean Aisa Intxausti, Eneko Abasolo Abarkas, Eneritzartetxe, Ramuntxo Kristi, Mai Sarasua eta Eneko Lasko zaritu ziren kantuan, eta azken honek jantzi zuen txapela Erresil bertsolariaren seme den Jan Luis Eizmendi Erresil begarrenaren eskutik. Ikusentzuleok Eneko Lasko zen agurrarekin doak izue gure gaurkoa ere. Bihar arte. Hain goxo hartu izana, saririk ederrena. Plazan gutxi gabiltzan oi kanta dezagun plazara. Ekarri gaituzulako eskerrik asko xilaba. Euskaldunok herri hontan antzekoak ez algara.
plaza mugaturik dugun 11 seme alaba. Bakoitzak bere tokitik, bakoitzak bere erara, bultzatzen segiditzak